Azalpelarra ikastola hasieratik dago normalkuntza proiektuetan, hau da, Uribarri programan, eta beraiek hasieratik oso garbi izan dute implikazioa, esparru edo, hau da, estamentu guztietako implikazioa lortu behar zutela, pixkat, gauzak aurrera joateko. Eta orduan, guraso eta personalez dozenteen implikazio horretan lan handia egin dute. Gaur azalduko digutena da, pixka bat, nola sortu duten batzorden histori, ibilbidean izan dituzten gora berak, eta momentu honetan nola dagoen eta zertan ari diren. 20 minutu ordu erdiko azalpentxo bat egin dute eurek, eta gero galderak. Euren nahiago dute azalpen laburra egin eta zure galderak egitea, eta horri denbora gehiago ematea. Ikusi genuen beharra. Guretzat importante, betidanik ikastola badakizu ikastola izenarekin jarraitzen duela, eskola publikoa da, baina kooperatiba izan zen. Orduan, pixka bat azalduko duguna edo kibide bezala, puntu hauek ditugu, utxiko dut olan positiba eta jarraituko du lehenengoarekin, eta hemen ikusten duzu ikastolaren sorrera. Ikastola, esan dizuet, kooperatiba bat bezala sortu zen orain dela 33 urte. Oso ume gutxi, hasi ziren hor, baina noski gurasoak eramaten zituzten gurasoek edo euskararekiko jarrera oso positiba zuten. Horiek apostu egin zuten, nahiz eta beraiek badakizua gurein herri erdaldun bat dela, eta dela 33 urte, askoz gehiago. Eta batzuk, nahiz eta hasieran oztopak izan, edukazion reglada edo izango zala edo ez, apostu egin zuten, eta ikastola eraman zuten, eta ez dakit nola ezan, baina pringatzen zuten, osea, beti egoten ziren hor, beraiek eraman behar zuten, gurasoen kooperatiba zan, orduan beti egoten ziren hor gurasoak, eta horre zegoen arazorik. Arazoa izan zen, gero, urtea pasata da gero, publifikatu ginen. Hemen pixka bat, gainetik ere erakutsiko dizuet, hau da, nolakoa dena gora izan. Nik ere pentsatzen dut, ni ordezkoa nahizenez, ez dakizen bat ikastoletan edo eskoletan ibili nahizela, leku guztietan guk daukagun funtzionamendua agian ezin da lortu. Agurein herri txiki bat da, inguruko herriak oso txikia dira, igual 20 biztanle, 40 biztanle, baina hori, igual hasieran pentsatzen dugu oztopo badala, baina guzti horiek etorri behar dira bai erosketak egitera, bai estroeskolarretara, edozein gauzetara ambulategira, etorri behar dira gurainera. Orduan, guraso nahiz eta herri txikietan bizi, beti etorri behar dira gurainera. Eta horri, igual lotzen gaitu edo, eta gero bestaldetik, momentu honetan dagoen zentro publiko bakarra da D eredukoa, ez dago B eredurik, ez dago A eredurik, eta orduan ara eraman behar dituzte aurrak. Monja daude, normalean eume gehienak gugan etortzen dira. Eta hor hasi zen arazoa. Euskararekiko jarrera gurasoen aldetik ezen hain positiba, eta ikusi genuen lehen guraso ezokaten harreman hori ikastolarekin ja zegoela umea bilatzen zituzten, eta D eredua, euskara ikasiko dute, eta hor gelditzen zen beraien papera, gurasoen papera. Eta ikastola hori beti pentsatu izan du gurasoen implikazioa bai euskeran, bai beste batzorde batean, beti gurasoak implikatuta egon behar dira guztiz. Eta orduan, konturatu ginen, hori jarri zuen, ikastolako ikasle horiak, azken 5 urtetan, beraien seme-alabak ikastolan matrikulatzen hasi direlako. Orduan, beraiek, berriaz, horiekin hasi gara, edo hasi ginen oen dela 6 urte. Guraso horiek gugana ekartzen. Guraso gazteak, ikastolan egondakoak, eta orduan, beraiekin berehala harremanetan jarri, eta esan ziguten baietz. Nahi zutela eta parte hartuko zutela. Eta horrekin hasi ginen. Bestaldetik, irakasle bezala ikusten genuen utxune bat, ez genekien nora jo.
nori eskatu laguntza edo informazioa edo zer, edo orduan Egibarri programak eman zigun aukera hori, eta horregatik daukazu hor, gu beti pentsatu dugu hori estamentu guztien implikazio egon behar zala, baina gu bakarrik genekin nola, diagnosi bat ere, diagnosi baten beharra ikusten genuen, eta azkenean, Egibarri programa sartu dit. Orain nik azalduko dizuet, irakasle bezala, zer egin dugun edo nola lortzen dugu bileretan, azkenean da hori zuen behar duzuna, bileretan atortzen direnean gurasoak, nola lortzen dugun implikazio hori. Esan dizuet, erresagoa dela beti, ume ikastolan egondako gurasoiek, edo ume txikien gurasoak implikatzea. Igual hortik hasi behar, gero besteak ikusten dutenean gauzak egiten dituztela, aitabize ekintza eta hori euskara batzordea egin du, igual animatzen dira. Baina animatzen direna dira beti ume txikien gurasoak. Horiek ekintzetara aurrak gurasoekin joan behar dute. Ja, bosgarrete zegarra mailako zera aurrak, ikaslea, joaten dira bakarrik, edo ez biete esaten ez da gurasoei zer dagoen, herrian. Ez da, igual papera ez dut ez da entregatzen etxean. Eta ume txikia beti ematen dizute papera eta gurasoak beraiekin ateratzen dira ekintzetara. Bueno, gu egiten duguna da, gelako bileretan gurasoi azaldu, zergatik gauden nik azaldu dizuduen guztia. Zergatik pentsatzen dugu importantea dela gurasoen partaidetza, zergatik gauden normalkuntzan, eta gogoratzen dugu badak, zuegiaz ez daki lokotzu bilketa egin genuena, edo erraien doien topaketa egin genuen, hori euskara batzordean egiten da, edo ez daki zer, edo gogoratzen duzue umeak eraman zutela ez daki zer etxera, hori euskara batzordean egiten da. Konprobatuta daukagu, eta gure akats edo zuzendaritzako akats bat dala, edo esan dala, ordezko berri edo irakasle berriei esaten zaie. Aizue, zuen gelan atera behar da guraso bat euskara batzordean parte hartzeko. Eta, karo, pertsona edo irakasle hori bago eta... Aizue, esan didate voluntario bat atera behar dela euskara batzordean parte hartzeko edo, harreman batzordea. Eta gurasoek, ez dute zer esaten. Baina saltzen badiezu edo gogoratzen badiezu ze ekintzak egin diren, edo ze asmoa, igual lehen urtean ze asmoa daukaten, edo zera, lortzen da. Eta hori konprobatuta daukagu, Bosgarreta zeigarren mailan, ibili behar zara horrela, ni beti jauten az horre bosgarreta zeigarren mailan, eta, igual badago hor egondako hasieran ez, baina gero hor egondako, euskara batzordean egondako gaita bat, odama bat, beraiei esan, beraiek utzi, papera, protagonismoa zuen azaldu beharrean, beraiek, gogoratzen duzu egin genuela ez dakizet, eta, lortzen da, normalean beti lortzen da voluntario bat. Edo lortu izan dugu. Lehenengo urtetan, ume txikiekin, igual maila guztietan ez zegoen arduradunik, edo zegoen pertsona bat, baina urtekin pazientzia, ni esango duzue pazientzia dela importantena. Eta gero gurasoekin noizko elkarrizketetan, beti gogoratu, ze importantzia daukan euskara, beraien jarrera, euskaraiko jarrera, gehienak erraldunak dira. Baina, ikusten badute gogoz, ekintzetara joaten dira eta umeak alai bizi direla, ekintza horretan, gurasoak ere implikatzen dira gehiago, eta gero badaude, azterrak kontatuko dizue, baina badaude gero guraso batzuk igual ez dutela, astirik ez, edo gogorik ez dutela paper hori hartu nahi, edo ardura hori hartu nahi, baina esaten du, ni horretan ez, baina igual behar banauzue, ez dakit zerbait antolatzeko edo, eta badago talde bat, zerrenda bat, eta horre laguntza behar dugunean. Eta gero euskara batzordeko bileretan, funtzionamentua, gu gaude teknikariak, zuzendaritzako norbait, guraso elkarteko kide bat, eta gero ziklo bakoitzeko irakasle bat, eta ziklo bakoitzeko guraso bat. Gutxienez, gurasoak gutxienez, nahi badute gehiago gondetezke. Eta orduan, irakasle bezala ere eskatzen dizu implikazio bat. Ziklo bakoitzetik pertsona bat egon behar dela,
eta bilerak ez dira eguerdiko 11etan. Ordu lektibotan ez da. Arratsaldeko 4:00 edo 5:00 izaten ditugu bilera. Orduan, irakasleen aldetik ere inplikazio bat egon behar dela. Hori batzuetan da zailagoa gurasona, azkenean azaltzen zaila zergatik da, edo zergatik egiten dugu, eta hor normalean ere ez dugu arazorik izaten. Eta gero biltzen gara, hilean behin biltzen gara, eta lehenengo zatia izaten da, teknikariak esaten dugun informazioa, edo zer egin dugun, edo zer falta zaigun egiteko, eta gero gurasoak alde batetik biltzen dira, eta gu beste aldetik biltzen gara. Ze esperientzia esaten digu lehen egiten genuena, eta ni orduan ama nintzen, euskara batzordean, ailegatzen ginen, eta teknikariak esaten zigu, hain ere aldizkaria egin behar dugu. Aldizkaria, eta irakasle beti zukaten, ni egingo dut eta gizu, baina gurasoa dut denor, zer esaten diguten? Zer, zu estraskolarrak, edo zu pasatu ordenagailura. Eta, komunos mandauz, ditzen ginen gaizki. Orduan teknikari bati buruatu zitzaion, horrela ezin duen jarraitu, eta independienteak izan behar zirela gurasoa. Beraiek, ekarri behar zituztela propostak, ez guk lagundu bai. Ze beraiek igual ez dakite zer egin, edo nola egin, zer egin bai, oso argi daukate, hori utzi behar zaie. Hasiera gogorra da, baina horrela ateratzen zaizkie gauzak, eta ekintzak, gero igual ekintzak gehiegi egin dituzte. Baina gu lagundu behar dugu hori bideratzen, bastakin norekin kontaktu harremanetan jarri, eta hori beraientzako zailagoa da. Edo material, edo zer bilatzen, hori gu lagundu egin behar dugu, baina ez inoiz esan zuk egin behar duzu hau, edo zer iruditzen zezu egiten baduzu ez, beraiek izan behar dituzte propuesta. Eta orain azierrek gurasoen... Guk egindakoa egia esan oinarritzen da pixka bat irakasleek edo ikastolak egindako lana, ez? Eta gaur goizean asko hitz egin dugu sentimenduaz eta nik uste dut horretan oinarrituta dagoela, ez? Guk sentitzen dugu ikastolan badagoela indarra handia irakasleen parketik, ez? Indarra handia, implikazioa handia delako, motibatuta daudelako hainbeste gauza askotan, ez bakarrik euskararen kontuarekin, ez? Lehenengo bileratatik nabaritzen da, orduan, katarroak eta gripe bezala da gauza bat kontagiatzen dena, ez? Eta, beste batzuk errazago kontagiatzen gara, eta, orain sortatu da, azkenengo 2 urtetan sortatu da, batzuk gaudela motibatua gauzak egiteko, ez? Orduan, guk egindakoa zutabe bada haiek egindako lana eta motivazioa, ez? Eta, beste zutabe bada, pixkat imak azaldutako egitura edo dinamika Euskarra Batzordeak biltzen denean, ez? Hilabetean behin elkartzen gara, eta, egia esan agertu ginenean lehenengo aldiz bilera horretan, jakin gabe zertaz joan eta ze dinamika zegoen, eta, momentu batean geratu ginen bakarrik, ez? Eta, hor bakarri izadenean, galdetzen hitz egiten gure artean, zerbait egin beharko dugu, ez? Eta orduan hasten dira gauzak sortzen, ez? Nik uste dut hori oso importante dela, gurasoen presentzia bilatzea bilera horietan, eta gero haiei aukera ematea gauzak sortzeko, ez? Eta guk, horrela hasi ginen, ez? Pixkat nolabait behartutak ere gogoak genitun gure umeak eta bere ingurukoak euskaran aritzeko aukera gehiago ematea, eta helburu konkretorik gabe hasi ginen ekintzak antolatzen. Baten bat atzetik etortzen ziren, ez? Aurreko urteetan antolatzen ziren, baina gero hasi ginen beste batzuk sortzen momentuaren arabera, ez? Euskararen astea ospatzen delako eta bar, ez? Orduan, ekintza horiek eman digut ere aukera gurasoak elkarrekin egoteko eta elkarrekin lan egiteko. Orduan, gu behintzat orain arte horretan oinarritu dugu gure aktibitatea eta implikazioa lortzeko.
Orduan, oso erreza da nolabait ez, esatea, gurasoei aukera eman bazaiela gauzak elkarrekin egiteko. Horrek ekartzen du, baldin bada 4 edo 5, zerbait antolatzeko batzutan jende gehiago behar da, ez? Orduan, bakarri da hitz egitea eta ondoko, ezagutzen duzun jendeari gehiago eskatzea kolaborazioa, ez? Eta horrela, bazoaz taldetxoa handitzen, ez? Batzuk bileretara joaten gara, beste batzuk ez, ezin dutelako edo nahi ez dutelako, baina sarea badoa pixkanaka handitzen, ez? Orduan, ekintza dira antolatu ditugun gauzak, mendirteera, gerraldoien topaketa, lokotz bilketa auzolanean, gauza horiek herri mailan, pixka publikoak eta beste batzuk pribatuago, ez? Mendira baldin bagoa, zerbait intimoagoa, ez? Edo toponimia ibilbidea. Eta, ekintzekin abiatu ginen, gero aurten diagnosia egin behar zela, ez, ikastola mailan, eta, teknikariek egin zuten diagnosia, eta gero, helburu batzuekin, ekintza horiek sartu genitu nolabait helburu horietan, ez. Ez ginen hasi helburu konkreto batzuekin, ez, orain gehiago sartu gara gai honetan, eta gehiago ezagutzen dugu, motivazio arloa landu behar dela, ezagutza arloa, ez, erabilera. Baina, guk hasi ginen pixkat euskara bultzatzeko ekintza. Guk behintzat oinarri bezala hori konsideratu dugu, ez? Galdera horri erantzuteko, ez? Gurasoen implikazioa lortzeko zer egin dugu gurasoak. Ekintzak antolatu eta laguntza eskatu, nolabait, ezagutzen dugun gurasoei, ez? Eta, afektibitatearen kontuarekin jarraitzen, iruditzen zaigu, behar batzuk ase ditugula, ez? Banatzen baldin badu herriko jende, herriko guraso talde ezberdinetan, agurainen bagaude batzuk euskalduno garenok, ez? Beste batzuk euskalzaleok eta beste batzuk pixkat aseptikoagoak, ez? Eta, nabaritu dugu, euskaldunon artean oso gustora sentitu garela guk euskaraz aritzen, Orain arte euskara batzordean danak euskalduna ginen. Orduan, herri erdaldun batean euskaldunok elkartzea eta euskararen alde euskaraz aritzea, guretzat plazer bada, ez? Orduan, horrek erakartzen du jende gehiago, ez? Euskaldun gehiago ere bai. Gero, euskaltzaleei begira, nabaritu dugu, antolatu ditugun ekintzetan, euskaltzale horiek, erdaldunak direnak, oso gustora sentitzen direla euskaldunen inguruan, ez? Zuk haien seme-alabekin hitz egiten duzula euskeraz, haiek ikusten dute bere seme-alabak ekintza horietan igual pixka gehiago euskaraz hitz egiten, ez? Orduan, jende hori ere disfrutatu egiten du, jende horrek disfrutatzen du halako giro batean, ez? Hor nolabait egongo ginetik igual motivazio helburuarekin, ez? Eta gero badaude beste batzuk, ikastolara ematen dituztela umeak publikoa delako eta besterik ez, ez? Bizkat aseptikoagoak euskara kontuarekin. Eta, aurten antolatu ditugun aktibidadetan, ekintzetan, batzuk izan dira publikoak, ez? Herri mailan, herriko plazan, ez? Eta, oso arrakastatsuak izan dira, bai parte hartzearekin, eta gero, aktibidade bezala, ez? Berriak ziren herrian, eta gero eguraldi lagun, ez? Orduan, bihurtu dugu plaza, oso festa hundian, oso polita, jende asko, ume asko, eta jendea disfrutatzen. Orduan, pixkat aseptikoa diren horiek ere oso ondo sentitzen dira egoera horietan, ez? Orduan, gure impresioa da, ekintza horiek antolatzen, jendea oso gustora sentitzen dela. Eta nik uste dut hori oso importantea dela, ez? Gaur esan digute, eta ni sinesten dut. Gu behintzat hori, sensazio hori edut dugu. Eta gero, antolatzen ari garenen artean, laguntza eskatzen dugunetan, nik uste dut oso importantea dela, komunikazioa, esatea, ze garrantzitsua den egiten ari garena, ze ondo pasatzen ari garen, eta pixkat, mezu horiek zabaltzea, ez? Besterik ez, gure artean hitz egitea ze ondo egiten ari garen, ez? Ze importantea den gure umei euskaraz aritzeko aukerak eman, ze eragina dauka horrek ere etorkizunean, erlazionatzen baldin badira orain euskeraz eta modu jator batean, ez? Modu positibo batean haien jarrera desberdina izango dela etorkizunean. Hori komentatzea, ez pixka bat
autokonbentzitzea, ez, zer egiten ari garen. Eta ja bukaeran, pixka bat ekintza horien zurrunbiloan sartuta, ez, oso ondo atera zirela eta jendea oso pozik zegoela egindako gauzekin, bai antolatzaileek eta bai kanpoko jendea, ez, zurrunbilo hori pixka bat aprobetxatzen, pasatu genuen zirkular bat maiatzaldean, gonbitea egiten guraso ezberdinei parte hartzeko Euskara Batzordean, ez? Aukera ezberdinak edo bileretara etortzen, edo bestela ekintzak antolatzen direnan laguntzeko, ez? Eta, bueno, dauden 300 umeen artean, lortu ditugu 10 lagun, ez? 10 lagun, hor prest daudela, ekintzak daudenean eta laguntzeko. Orduan, bueno, orduan saretxoa edo badoa handitzen, ez? Eta azkenean, dikintzen dena, sentimendu hori da, gauzak antolatzen eta giro hori sortzen, giro euskaldun hori sortzen, ikusten dugula jendea hurbiltzen ari dela, eta bueno, gustora parte hartzen dutela, edo parte hartu dutela. Hori da orain arte egin duguna, eta bueno, hau oraindik landu gabe dago, baina ideia da pixka bat, orain arte egiten genituen bilera oso formala dira, ikastolaren barrenean, mahai handi baten inguruan, irakasleekin, eta badakigu horrek pixka bat jendea atxera egiten diola. Orduan, sortu nahi dugu beste dinamika bat, pixka bat ez hain formala, pixka bat tabernetan elkartzen, edo umeak sartu edo atera egiten direnean ikastolatik, hor, aprobetxatu momentu horiek, taldeko lana pixka egiten, ez. Eta, bueno, 2 urte hauetan ekintza guztiak izan dira irekiak. Irekiak euskararen erabilerarekin, ez. Mendira joaten ginenean ez genuen mugatzen bakarrik euskaldunentzat. Egia esan, euskaldunentzat nahiko lana, eta eztabaidatua izan da Euskara Batzordean, lortzen ez genuelako erabilera, ez? Umeen artean, beti zegoen aita edo ama baten presentzia erdalduna baldin bazen, hor azkenean zijoan nagusitzen erdera, ez? Orduan aurten, ja hasiko gara ekintza bat antolatzen bakarrik euskeraz, ez? Nolabait, bideratu nahi dugu ideia bat, ez? Euskalduna izatea eta euskararen inguruan ibiltzea pixkat pagotxa dela, ez? Txoio bat dela. Eta horrek agian sortuko du indar bat, motivazio aldetik, jendea horre egon ala izateko, ez? Gero badaude ere gurasoentzat euskara ikastaroak, eta ea nabaritzen den jendea euskalduna izan nahi duela, ez? Edo hobetu nahi duela. Ekintza itxi honetan mugak beti motibagarria dira, ez? Pasatuko dugu astelehen honetan, bihar, gaur, aterako da zirkular badia, taldetxo hau sortzeko, eta beti eman nahi dugun ideia da laguntzen dugula gurasoei aukera gutxi daukaten hitz egiteko, edo umeekin pixka bat hitz egiten duten euskeraz, baina haiek ez dute euskeraz erantzuten, nolabait integrazio hori bilatzeko. Ez bakarrik esatea, euskera gutxian izango direla aktibidadeak, eta euskalduna dena ondo etorria eta besteak ezin dutela. Zerat, integrazio hori bilatu, helburua pixka bat jeitsi, ze badaki gotorriko dela batzuk bere ohitura horieken, aita edo amarekin erderaz, baina beraz saiatzen dela, eta hor ikusiko dugu nola funtzionatzen dugun, baina hor pixkat bai itxi nahi dugu, euskaldunei lortzeko erabilera euskara gutxan. Eta, iaz ere saiatu ginen pixka bat, ekintza batzuk antolatzen ideia batekin. Orain arte Euskara Batzordea osatzen da, edo voluntarioak aurkezten delako gela horietan, edo zikloan, edo bestela zozketa egiten delako, ez? Eta, iruditzen zaigu jendea hobe dela voluntario ateratzea, noski ateratzen baldin badago voluntarioz da garosik, baina zozketaren bitartez,
ez dagoela motivazio bat, ez? Orduan, hobe izango dela funtzionatzea jende motivatuarekin. Orduan, bueno, ideia da antolatzea aktibitate batzuk, baina beti ideia batekin, ez? Ba, ea hurrengo urtean Euskara Batzordeak ez du antolatu behar ekintza hori, adibidez, mendi irteera bat, baizik eta hor, mendira joan direnen horien artean, ba, ea norbaitek hartzen du ardura, ba, hurrengo urtean antolatzeko mendi irteera hori, ez? Eta gero noski, ba, talde horretan aplikatzea Euskara Batzordeko kriterioak, ez? Bai, orduan hori izango zen. Eta, bueno, ja orain... Bai. Ordua da, hau dira gazteazera ekintzak. Agate deuna, bueno, hori baino lehen, urtera antolatzen da material euskaraz dagoen, olentzero garaierako, opariak izateko euskararen erabilpenarekin, egiten da erakusketa bat ze materiala dagoen opari horiek egiteko, ez? Jostailuak euskeraz, liburuak, ipuinak, CD-ak, eta, bueno, gurasoak etortzen dira eta eskatzen dute, guk eskaera egiten dugu, eta gero ekartzen dugu materiala, eta aita edo ama etortzen da diruarekin, eta ematen dugu pakete eta kitu, ez? Haientzat oso modu erreza da, olentxero egunean jostailuak edo opariak euskaraz egoteko, ez? Lan handia da, egin bat denarentzat, eta kezka handia da, baina, bueno, uste dugu, funtzio handia betetzen dugula, ez? Agate deuna egin genuen, toponimia lokotz bilketa, festa hauetan, publikoak diren festa hauetan beti ez dugu alde batera uzten mezua, ez? Hemen importantaz ezen 1000 lokotz biltzea denon artean, baizik eta, bueno, euskararen motivazioa, ez? Eta, orduan, pegatinak banatzen ditugu, kasu honetan, dokumentatuta dauden, liburuetan bilatu genuen ea zein urtetan erabiltzen zen euskera modu naturalean inguruko herrietan, ez? Orduan, betiko mailin egiten diren pegatina horiekin, interesatu idatzi, ordenagaioz egin genuen, ala izan 1800 urtean euskeraz hitz egiten zen, ez? Gaur ere, bai. Orduan, nola inguru horretako jendea denez, gustatzen zaigu eta batzuentzat berria zen ere, ez? Jakitea bere herrian, halako urtean euskeraz hitz egiten zela, ez? Nola bai da aldarrikatzea, euskera gurea dela eta ez dela gauza arrotza, ez? Batzuetan pensatzen dugu, betidanik egin dugu erderaz agurainen, ez? Eta orain dela gutxi arte, euskeraz egiten zen. Beti parte hartzen. Beti zehatzen gara ere pizkat autofinantzazioa, ez? Dirua jasotzea, hau pintxo banatzen, baina, euro baten truke, ez? Hau da mendirtera ere bai. Antolatu irailaren hasieran erraldoien topaketa bat, eta beti aldarrikapen horiek, ez? Pankarta, pegatina, euskara gurea dela, datuak ematen ere, hemen ipintzen zuen, gurainen 1852 urtean euskeraz hitz egiten zen. Badago dokumentazio bat, garai hartan kontratatu zutela itxuiltzaile bat udaletxean, etortitzelako jendea erderaz ezekiena. Orduan informazio hori guztiak oso importante dela, memoria historiko hori oso importante dela gurasoentzat, ez, motibatzeko. Kamisetak. Kamiseta saldu, dirua ateratzeko ere bai, gero baskari bat antolatu genuen, eta hemen daude... Gurasoak dira, ikusten dituzuen hiru horiek, gurasoak dira, bata zekitixak jotzen dugu, bestea panderoa, bestea beti lotzen duzu. Eta larun bat hontan antolatu genuen herriko jaiak ziren, aurreko 2 asteburuetan jaiak ziren, eta hasieratik nolabait mezu horrekin hasteko, aurten jaiotako ume txikiei ipintzen diegu zapi bat, jaietako zapia, eta mezua zabaltzen da, ze importantea diren gurasoak euskararen erabilpenean eta motivazioan gurasoentzat, ez dela ikastolako kontu bat bakarrik, ze agurainen arrisku hori dago, ez? Ikastolan, euskeraz, ikastolatik kanpo, erderaz, ez? Herri erralduna dela. Orduan, hasieratik irudi hori, ez? Eta, hori. Galderak, hori baina galderak dituzte. Ez, batzuetan osatzen duzu, baina ez gauza asko beritzen. Batzuetan, bai. Banatzen intxuak eta
Ez, batzuk ez dira, ez. Kasu horietan... Kasu horre eta Euskara Batzordean ez da zergatik izan behar, azken 2 urteetan eta gian hori ere izan behar dugu, igual hobeto funtzionatu duela danak euskaldunak ginelako. Baina ez da horrela izango, eta orain dela 3 edo 4 ikasturte zen horren izan. Eskarrezkutsu bat, nik uste dut, nahiko ondo ezagutzen dut agurain eta barakatu egiten dudan eta antzerako paretiko da. Azkenean edo beto bat bihurtzen, arrisku hori dago, edo beto bat egiten duzu, edo jende erranduna, baina nahiko motibatua dade, basartu indiak dutzu. Hori da, eta beraiek batute, ze gu igual, ez dakigu gure aurrak euskalduna diren, ez dakizen, gu igual ez duzu ikusten, beharra ikusten dugu, ez da irakasle bezala, baina igual gure bezala ez dakizu, baina igual, berdantuna, baina azerrek esan duena, euskal saleak direnak, igual hori propuesta bat gehiago dituzte, edo beraiek ezin dute eumekin hitz egin, baina badakit ez ekintza edo gustora lan egiten dute, oso gustora. Erabilpenaren momentuan oso zaila da, ez? Eta, argazki horretan ikusi dira pintxoak saltzen, gu zaintzen dugu harremana dagoenean umeekin euskaldunak ikintzea. Hori saiatu egin behar da, ez? Ez dauka logikarik antolatzea alako festa bat, kontatu behar duzu jendearekin, ez? Euskaldunekin. Baina ez dauka logika, etortzea ume bat pintxo bat erostera eta, erderaz egitea, ez? Hori oso importantea dela, umeekin tratua, guraso baldin badaude, guraso euskaldunak izan dut. Edo behintzat euskan, etzateko zema balio duen, edo igual ez da euskalduna, baina, igual ez ditu sortitzen, beste. Bestela, umeekin hitz egiteko gai direnak, edo euskaltegitan daudenak, eta, umeekin ez dira izutzen, ez egiten. Zelako harremana daukazu herriko edo eskualdeko erakunde publikoekin? Daukazu harremanik? Atzetik ondo entzuten dira galdera? Hori agian ez dugu esan, eta gaur goizean hitz egin du haizea eta errotaz, eta agurainen oso haize fuertea dagoela, haize fuertea ezan nahi dut, euskararen kontuarekin badaude erakunde ezberdinak eta nabaritzen dela indarra handia, nik lehen aipatu dut ikastolako indar hori, motivazioa, baina orokorrean herrian ni behintzat personalki hori nabaritzen du. Orain dela 2 urte hasi zela AEKakoek sortu zutela Euskal Txokoa, ez? Haiek Euskal Txoko bezala ere antolatzen dituzte zenbait ekintza, ez? Gero hor dago ere bai euskarari ziurtagiriaren teknikaria, ez? Bere ekintzak egiten dituela ere. Gero dago ere eskualdeko euskara teknikaria ere bai, bere gauzak antolatzen dituela ere bai. Orduan, indarra niko askotatik nabaritzen dut, ez? Eta nik uste dut jendeak ere nabarituko duela indar hori, ez? Orduan, harremana koordinazio aldetik, imako beto ezagutzen duz, hilabetero elkartzen dira, eta badago lan talde bat ere, horretatik, ez? Puntu ezberdinetatik elkartzen da, eta gero informazio hori trukatu egiten da, eta koordinazio bat badago, bai. Eta, erakunde publikotatik, batez ere hori, ez? Euskara teknikariarekin, badagoela harremana, gero agurain ere herri mailan sartuta dago kontseiluaren bai euskarari ziurtagiriaren barrenean, ez? Orduan, badago indar metaketa bat esango nuke, ez? Harremana zuzena ikastolako euskara batzordea udaletxearekin edo lan talde bat edo ez dago, baina proposamena daudenean eta diru bat behar denean eta errestasuna da. Gusto ematen duten, impresio hori da. Nik galdera txopareaz. Erratu lima, era txorren biak dituzua horretiko, irakazioen horretik kan. Galdera da, hori sortu delako eta horretik proportzionako barruan egiteko, edo bereziki gurasoen parte hartzea onditzeko. Gara bat da, nabaritu duzuen parte hartzen dira dagoela hori eratzen dira duen?
Bai, gurasoak beti izaten zuten, eske bilerak hartzen dituzue, ez dakiz zer dutan, saiatu ginen arratsaldetan, ordu bitardietan, edo hiruretan, pentsatuz, gurasoak hor dituzte aurrak, orduan lasaiago egoten direla. Lau tardiak arte, umeak hor daude ikastolan eta bilera egiteko aukera handiagoa. Ez gurasoak eskatu ziguten. Eta urtero galdetzen da beti, orain asteazkenetan egiten da, urten ere, baina galdetzen da, ea zer ordutan, noiz etortzen zaien ondo, eta denon artean erabakitzen da, eta normalean erabakia da gurasoak erabakitzen dutelako ordu hori.